Kaixo guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte gaurko azterketara. Gaur gai potolo bati helduko diogu. Adimen artifizialak gure ikasteko, sortzeko eta azken finien pentsatzeko moduan nola aldatzen ari den. Eta hau ez da tresna berri bat soilik, asko sakonagoa da. Joko araua guztiz aldatzen ari den zerbait da. Eta dena, funtsean galdera bakar batekin hasten da. Hauxe da galdera, pentsa ezazue une batez. Edozer gauza sortzea ia berealakoa eta esfortzurik gabekoa bihurtzen denez, zergatik hartu behar dugu ikasteko lana. Zer balio du benetan zerbait ulertzeko prozesuak emaitza klik batean lor dezakegu. Galdera honek gidatuko du gure gaurko bidaia osoa. Goazen lehen atalera. Argi dezagun zerbait hasieratik. Adimen artifizialak ez du plagio asmatu, ez da trampak egiteko gogoa ere. Hori betidanik egon da hor. Benetan aldatu duena marruskadura da. Eta zer da marruskadura hori? Funtsean, lan konplexu bat sortzeko behar den esfortzo hori guztia, oztopo tekniko hori. Imaginatu lehenen unibertsitateko lan bat, analisi sakon bat edo txosten bat idazteko prozesua. Ikerketa, ziriborroak, idazketa, zuzenketa, orduak, egunak, agian asteak. Orain, hori guztia segundotan egin daiteke. Lehen mendi bat zena, orain botoi bat sakatzea da. Eta horrek noski, esfortzuaren eta balioaren ideia bera hankaz gora sortzen du. Eta horrek, hain zuzen, analisi honen bereizketa nagusiara garamatza. Orain arte, zerbait ondo ekoizteak, normalean, ura ulertzea esan nahi zuen. Baina hori aldatu da. Gaur egun, emaitza perfektu bat sor dezakezu, testu bikain bat, baina zure buruak ez du zertan prozesu horretatik pasatu. Emaitza daukazu, baina ezagutza, hori beste kontu bat da. Ekoizteak jada ez du ulermena bermatzen. Zergatik dain garrantzitsua bereizketa hori? Psikologia kognitiboak aspalditik erakutsi digulako benetako ikaskuntza prozesu aktibo bat dela. Ez da erantzun zuzen bat jasotzea, ez horixe. Ikastea da informazioa zuk zeuk hartu eta lantzea. Hanka sartzea, akatsak irritea eta horietatik ikastea. Ideia berriak lehendik dakizunarekin konektatzea. Eta behar bada garrantzitsuena, zure hitzekin azaltzeko gai izatea. Makina batek emandako emaitza perfektu batek bide labur bat eskaintzen digu, bai. Baina bide labur horretan prozesu kognitibo guztiak galtzen da. Beraz, arriskua ez da teknologikoa, pedagogikoa baizik. Eta noski, honek guztiak gai honen muine etikora garamatza zuzenean. Ekoitzpenaren erraztasun honek fenomeno berri bat sortu du. Jada ez gara ari ikaskideari kopiatzeaz, plagio tradizionalaz, ez, askoz ere finagoa den zerbaitetaz ari gara. Horra hor kontzeptu berria, kompetentzia simulatzea. Zer esan nahi du? Funtsean, adimen artifizialak erindako lan bat hartu eta zure ahaleginaren eta zure ulermenaren fritu esklusibo balitz bezala aurkeztea. Baina zuk ez duzu prozesu horretan parte hartu. Trampa ez da besterik kopiatu diozula, baizik eta ez duzun gaitasun bat duzula erakusten ari zarela. Arrazo etikoa beraz ez da tresna erabiltzea, arazoa da zure jakintza mailari buruzko irudi faltsu bat ematea. Aipu honek, nire ustez ezin hobeto laburbiltzen du eztabaida osoa. Azken finean, pentsatu, arkitektoek software espezializatua erabiltzen dute, eta idazleek testu prozesadoreak eta zuzentzaile automatikoak. Tresnak beti eramili ditugu. Gakoa ez da inoiz izan tresnarik ez erabiltzea. Gakoa beti izan da emaitzaren ardura zurea izatea. Beraz, benetako aldea da, tresnak zure pentsamendua indartzen duen, edo mesterik gabe ordezkatzen duen. Eta horrek bibide oso desberdin irekitzen dizkigu. Alde batetik, erabilera ordezkatzailea. Hemen ahari esaten diogu pentsa ezazu nire partez. Emaitza hartu, kopiatu eta listo. Horrek mendekotasuna eta pentsamenduaren ahultzea dakar. Baina bestetik, erabilera gehigarria dago, eta hau da benetan interesgarria. Hemen ahak ez du zure ordez pentsatzen, hobeto pentsatzen laguntzen dizu. Zure ideien zirriborro bat ematen dizu. Zure argumentua kritikatzeko eskatzen diozu, beste ikuspuntu batzuk emateko. Tresna zure pentsamendua zabaltzeko erabiltzen duzu, ez ordezkatzeko. Benetako alfabetatze digitala bibide hauen artean bereizten jakitea da, eta jakina bigarren aukeratzea. Ados, orduan, ekoizpenaren zati handi bat automatizatzen badugu, zer geratzen zaigu gizakioi? Zer da benetan gorde eta zaindu behar dugun gure trebetasuna? Zein da gure balio erantsia? Pentsatu ordezkaritza kognitiboan. Egia esan, beti egin dugu. Kalkulagailuak erabiltzen ditugu, agendak, galdera ez da delegatu ala ez, baizik eta zer delegatu dezakegun
eta zer den funtsezkoa guretzat gordetzea. Adibidez, agian ez da inkritikoa datu zehatzak buruz jakitea edo idazketa mekanikoa egitea, hori makinei utzi diezaiegu, baina badaude babestu behar ditugun trebetasun batzuk gure autonomia intelektualaren oinarri-oinarrian daudelako. Esaterako, argumentu sendo bat estrukturatzen jakitea, iturrien fidagaritasuna neurtzea, edo batez ere judizio kritikoa izatea. Hori, oraingoz, gurea da. Eta hemen dator beldur nagusietako bat, tresna hauek erabiltzeak gure garuna alfer bihurtuko aldu? Atrofia kognitiboa eragingo aldigu? Bueno, egia da, erabiltzen ez den giharra oholdu egiten dela, baina garuna izugarri plastikoa da, egokitu egiten da. Behar bada kontua ez da garuna ohultzen ari garenik, baizik eta zeregin mekanikoetatik askaten ari garela, gure energia mentala zeregin konplexuago eta sortzaileagoetara bideratzeko. Azken finean, dena tresnari ematen diogun erabileraren araberakoa izango da. Honek guztiak beraz, meritua beraz zer den birdefinitzera garamatza. Orain arte, meritua askotan emaitza sortzeko gaitasunean zegoen. Baina ekoizpena automatizatzen denean, balioa leku saldatzen da. Ekoizpenetik pentsamendura. Orain meritu handikoatea galdera egokiak egiten jakitea, EAak emandako emaitza modu kritikoan ebaluatzea, eta batez ere azken produktuaren erantzukizun osoa zure gain hartzea. Hori da giza balio berria. Eta honek, noski, desberdintasun sozialari buruzko galdera garantzizu bat dakar. Sarri pentsatzen dugu arrakala digitala dela teknologia izan ala ez izatea. Baina etorkizunean, benetako arrakala, benetako aldea, ez da hori izango. Aldea, tresna hauek erabiltzeko irizpilia dutenen eta ez dutenen artean egongo da. Alde batean, modu pasiboan erabiliko dutenak, kopiatu itzazte eginez. Eta bestean, modu kritikoan erabiliko dutenak, pentsamendua zabaltzeko. Eta bi taldeen arteko aldea izugarria izango da. Ados, oso ondo teoria, baina zer egin dezakegu praktikan? Nola egokitu behar ditugu gure sistemak, batez ere hezkuntza, realitate berri honetara? Ikus dezagun nola funtzionatu dungun orain arte. Ebaluazio tradizionalak beti izan du fokua azken produktuan, entregatzen den idazlean, proiektuan, azterketan, emaitza zen garrantzitsuena. Baina, ikusi dugun bezala, produktu hori oso erraz simulatu daiteke orain. Beraz, metodo horiek besterik gabe zarkituta geratu dira. Beraz, ezinbestekoa da fokua aldatzea, produktutik prozesura igaro behar dugu. Zer da prozesua ebaluatzea? Adibidez, ikasleak bere lana ahoz defendatzea, galderatzailei erantzatea, denbora errealean argudentzeko duen gaitasuna neurtzea, eskatzia azal dezala nola iritsi den ondorio horrietara, bere arrazoik eta bidea erakutsi dezala, eta baita bere pentsatzeko modua hausnartzeko gaitasuna ere. Hori guztia, hori ezin du makina batek simulatu, hori gizakiona da. Eta argi utzi nahi dut puntu bat. Honi guztiari entzunda, errazena litzateke pentsatzea. Debekatu detzangun teknologia hau eta kito. Baina hori akatz larria litzateke. Tresna hauek izugarrizko potentziala dute, informazioa demokratizatzen dute eta oztopoak kentzen dituzte. Eztabaida ez da, debekua bai ala ez, oreka da gakoa. Helburua ezin da izan tresna debekatzea, helburua izan behar du, jendeari irizpide kritikoa eta erantzukizuna ematea, tresna hauek ondo erabiltzeko. Eta amaitzeko azken hausnarketa honekin utziko zaituztet. Adimen artifizialak ez du egiletza desagerraratzen, eraldatu egiten du. Ekoitzea ia doakoa den mundu honetan, benetan baliotsua dena ez da produktuak sortzea, baizik eta ulertzea, ebaluatzea, integratzea eta egindakoaren ardura hartzea. Beraz, galdera ez da ea adimen artifiziala erabiliko dugun, jada erabiltzen ari gara. Benetako galdera da, tresna horiek erabiltzen ditugun bitartean, gizakiok pentsatzen jarraituko ote dugun.